time for a little story. It's definitely story time. Es a mí, yo estoy aquí respaldada, enviada por toda una comunidad de aquí en Apurel y luego también en Montalvo. Santiago, contigo, camino de Santiago yo voy, camino de Santiago. Camino de Santiago yo voy, Logeletako sabaiek hitz egingo balute, esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. Inoiz egin dudan bidai luzena, itxaso gorriko olatuetan, ibili naiz ibili ego haizetan, kasko bat buruan eta bionetan. Erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Gaur bihotzak ez dauka izurik askatu dute eta benetan ni neu naizena.